Gaur Euskal Gastronomia jardunaldietan gauden, jardunaldi hauetan azken finean Euskal Herrin dauzkagun proiektu interesgarrik, proiektu ekintzaiek ekartzen ditugu Basque Culinary Centerra, eta foro txiki bat sortzen dugu ikasleak lehen pertsonan proiektu hauek eta testimonio hauek ezagutzeko. Azkenen helburuetako bat beti izatea, diversifikazioan barrunez, aukera eta proiektu desberdinak ezagutzea adibidez, bertako garia berreskuratzen ari dian okin batzuen lana, edo bertako paisaia era desberdin batea ulertzen duen pertsona baten lana. Eta helburu izaten da, ikasleak eta beraien gastronomia ulertzeko molde hori zabaltzea eta beste perspektiba batzutatik analizatzea. Hemos venido hoy de Maestu al Culinary a contar nuestro proyecto, nuestra filosofía, cómo empezamos y cómo estamos ahora, 8 años más tarde. Y sobre todo para transmitir que un proyecto pequeño, agroecológico, en el medio rural es viable hoy en día y te permite hacer cambios en el entorno más cercano. Venimos contentos a contar nuestra experiencia porque es algo pequeño que hemos creado desde cero, sin tener realmente tampoco mucho conocimiento previo y que a base de trabajo y de perseverancia pues es un proyecto viable en el que a día de hoy trabajamos 6 personas que vivimos dignamente de ello. Ni etorkizun batean gastronomiara dedikatu nahi dutenez oso garrantzitsua da niretzako nire tradizioen base batzuk jakitea. Eta gaurko jornada hauek oso garrantzitsuak izan dira, bai pertsonalki eta bai profesionalki niretzako. Nire baseak ondo jakinda, orain garatzeko aukera dakatela pentsatzen dut. Azkenean etorkizuna beira nik uste produktua nungoa den, lokala den edo ingurukoa den edo bakoitzak dazkan ezaugarriak, oinarriak, lurren historia dena, gure produktu finalan zer ikusia daka. Gure filosofia azaltzeko gure klientia edo ingurukoei azkenean historia guztiarako txigori oso batzetik.